gure ustez, bakea eta konponbidea bultzatzen duen mugarri baten aurrean gaude. Eta bere esku dauden urratzak egiten ari da gure ustez norabide egokian, Aieteko konferentzian sortu zenetik eta gaur arte. Oraingoan, nazioarteko egiaztatzaileen batzordeak bere gain hartuko du etaren armategien sigilatzea eta erabilpen operatibotik kanpo usteko prozesuaren gainbegiratzea. Etorkizunean, estatuekin armagabetze prozesu bati heltzeko oinarriak jarriz eta horretarako borondate osoa agertuz. Beraz, eta garrantzitsua da, urrats honekin etak aurrerantzean eragile armatua izateari usteko prozesua abiatu du. Era berean, ekimen honen bitartez, etak bere jarduera armatuaren bukaeraren erabateko segurtasuna ematen die euskal herritarrei. Eta horrek gure ustez balio politiko itzela dauka. Gainera, eta alde bakarreko erabakia den neurrian, bakearen kontrakoen gainetik alde bakartasunez jardutearen balioa berrestera dator. Madrilek duen aurkako jarrerarekin ere aurrera egin daiteke eta egin behar da gure ustez. Ekimen honen bidez, etak beste aurrera pauso bat eman du. Desarmea behar bezala egitea ezinezkoa gertatu da egun gobernu espainolak ez duelako eman dadin nahi eta horretarako oztopo guztiak ari delako jartzen. Bera da egun gobernu espainola alegia blokeo jarrera mantentzen duen bakarra eta jarrera hori behin betikoz alboratu eta urratsak egitea dagokio aurrerantzean. Nazioarteko egiztatzaileen batzordearen papera ere azpimarragarria da eta txalogarria guztiz gure ikuspuntutik. Batik bat, Espainiar estatuan bakearen aurkako indarren aldetik jasotzen ari diren presio eta deskalifikazioen gainetik. Aieten hasitako bidea bururaino eramateko hartu duen konpromisoarengatik. Nazioarteko egiaztatzaileen batzordaren jokabide honek ondorio oso positiboak ekar ditzake nazioarteko eremutik. Nazioarteko egiaztatzaileen batzordeak gaurtik hartu duen mandatu berriak agerian uzten du Euskal Herriko gatazka nazioarteko agenda politikoan sartuta dagoela eta konponbidea bultzatzeko borondatearen adierazle da. Etaren urrats hau Aieteko konferentziak irekitako bidean kokatzen da. Erabaki honen hartzaile nagusia Euskal Herria da eta bakearen aldeko ahalegina indartzera eta elikatzera dator. Herri honek bakea behar du. Gatazka bere osotasunean konpondu. Helburua motzera, gatazkaren ondorioei aterabidek topatzea da. Lehentasuna da. Horretarako, salbuespeneko politikak deusestatu eta sakabanaketarekin amaitu beharra dago. Presoak Euskal Herrira hurbilduz eta hortik etxeratze prozesuari egiteko. Era berean, etaren armagabetze prozesu kontrolatua, ordenatua eta adostua burutu behar da. Eta Euskal Herriaren desmilitarizazioa. Ez dute errezeta zaharrek eta agortutako praktikek balio. Praktika berriaren abiapuntua, Euskal Herrian bakea lortzeko eragile bakoitzaren konpromisoa izan behar du eta urratsak egitea dagokigu guztioi. Euskal Herria Bilduk bakea bultzatzeko bere esku dagoen guztia egiteko konpromisoa berresten du herriaren aurrean.